aocha.info. Pues bueno, la idea de crear una baracha de Rico Ya, una huerta popular, nace de un diagnóstico social previo que se realiza a principios de 2014 entre los vecinos y las vecinas, que tiene muy buena aceptación. Son más de 200-300 vecinos y vecinas que se involucran en este proyecto, en este diagnóstico, y salen uno de las bueno, las respuestas que tiene es las carencias que existen en el barrio y las necesidades que existen en torno a necesidades tan básicas como pueden ser, en este caso, alimentación y, bueno, pues lo que llamamos necesidades prioritarias. Entonces, bueno, ante eso, la juventud del barrio, que ya somos más de un 40% de población, pues decidimos no quedarnos quietos, ponernos en marcha y, en este caso, trabajar el proyecto de la huerta, que pues garantizaría la autogestión en términos alimenticios, en términos también de mejora económica entre la población. Ba, lehenengo elkartu ginen guztiak eta begiratu genuen lekoa pixka bat antolatzeko buruak, eta hasi ginen hartu genituen azadak, hartu genituen pale batzuk, margotu genituen, eta egin genuen lehenengo delimitatu pixka bat baratza, zein izango zen tokia. Eta gero etortzen ginen agian, lauetan geratuko gara arratsaldean egiteko hau. Eta joaten ginen azadekin eta horrela, eta nahi genuenak lan egiten genuen, ez? Eta horrela egun batzuk. Baina etorri ziren ja munipak eta etorri ziren eta ja trabak hasi ziren jartzen. Eta, bueno, ikusi genuen ere auzokideak ere implikatzen zirela, osea, ateratzen zirela, eta gure partetik, ez? Bai, ikusi genuen hori, auzokideak parte hartu egin zutela, erantzuna eman zietela baita poliziei, eta, bueno, azkenean ostiralean hori alde egin zuten. Mehatxuka esan ziguten urrengo egunean, no, ikusten baldin bagaituzte berriro lan egiten identifikatuko kintuztela, eta, bueno, guk pentsatzen dugu hori, elikatzeko ez dugula eskubiderik eskatu behar, gure lurrak landatzeko ez ditugula eskubideak eskatu behar. Orduan hori jarraitu genuen larun batean, eta momentu horretan bai agertu ziren nazionalak, lau furgoneta, agertu ziren munipak ere, gu modu honez, momentu guztian azaldu genien, horrelako jarduerak ez dutela logikarik, guk hori, baratza bat egitegatik ez duela sentiderik etortzea hainbeste polizi, eta haiek, bueno, esan ziguten guztiz ilegala zela egiten ari ginena, kendu egin gintuzten erabiltzen ari genituen tresna guztiak, pale guztiak, eta hori, jarraitu egin ziren zuten mehatxuka guk identifikatu nahian, ez zuten lortu eta alde egin zuten. Eta esan zigutena, bueno, eskusa bat, uste dugu eskusa bat dela, esan zuten, joan bertza ditu daletxera, eta baimen bat eskatu, baina, bueno, bide berri partetik, ez, askotan... hainbat elkarte, hainbat talde eskatzen ditugu urtean zehar, proiektu pila, subentzioa pila, eta inoiz ez ditugu erantzunak. Orduan hori, erantzurin gabe ezkara gelditu behar, eta hori. Orduan hori, hartu zuten guztia, ilegala zela, gure erantzuna zein izan zen, haiek alde egiterakoan landatu genituen beste 50 letxuga, eta, bueno, hori jarraitza erabaki genuen. Gaztentzat ezakita, forma aktiboki, egon algara hemen arratsaldetan, goizetan, egon algara, enbedeztar tirauz, egon algara hemen kirola egiten edo... Kesatzen dira beti drogen kontuekin, gazteak drogen kontuekin daudela, beti botatak lurrean, beti... Pasiboa garela. Hori, pasiboako delituak egiten, sortzen ditugunean aktivitateak, jende gaztetxoak eta gazteak etortzeko eta lan egiteko modu... Onbatean, haiek zapusten dituzte proiektuak, orduan, ustut, haiek daukatela hor, ez dakite arazoa, guk ez dakago arazoa. A ber, zer esaten, zer erantzuten duten. Aotxa.info